Herriko umeek otzari aurre egin diote, nola ba, jolas eta tailer desberdinen eskutik. Joan zen hilaren 12an ostiralean gazteria sailak antolatutako proposamen bat izan genuen. Umeak urrietako ludotekan bildu ziren arratsaldez, tailer erakargarri batetan parte hartzeko asmoarekin. Guztin tailerraz ari gara. Proposamena 8 eta 11 urte bitarteko aurreik zuzendurik zegoen eta arrakasta izugarria izan zuen partaiden artean. Izan ere, ludoteka jendez gainezka zegoen. Aurrak Aitziber monitorearekin jardun zuten ordu entretenigarriak ostiral horretan, buztinarekin jolasean eta euren kreatibitatea eta burmuina lanean jarri. Txikiek kreazio artistiko interesgarriak sortu zituzten. Hori bai lagunen artean eta jolasean. Naiz eta buztina egun horretako protagonista izan, txikiek eta euren sorkuntzek ere gure arreta osoa eraman zuten.